Eguno guztioi, getarian gara gaurko honetan. Estropada interesgarri bat, zuei eskaintzeko asmo Salvatore Jaiak hemen eta herrikoentzat festa borobila da. Besteak beste herriko trainerua, ohorezko txandan arituko delako, postu hori lortu zuen atzo Hondarribian, eta ederra da haientzat. Eta gainera, herriko arraunlari eta patroiekin osatuko du trainerua Jon Larrañagak. Hori ere pentsatzen genuen gertatuko zela, eta gaur hori ikusi egingo dugu. Eta estropada eremuari buruz, ba, lehenengo bi zertzela da kezkatuko dizkiot Ibon Gaztainazpiri. Lehenengoa, haitzea, nondi datorren, hor San Antonen atzekalde horretatik. Eta bestea, ba, bueno, ea ze tankera hartzen diogun estropadaren buari olatu bizka bat izango dugulako. Egun hon, Ibon. Baita zure ere, Mikel. Gorputz aldionarekin, alai. Kategorikoarekin, atzik bueno, usi genituen estropadaren. Elkanoren herrira etorri gara, eta alako urte garrantzitsuan gainera, bosten urte mundu gira egin zutela berak eta marinelek. Ea arraunlarie gaur, herriko arraunlarie zema jamaten dute. Bueno, usa dio eta marinel kutsuko tradizio horrek segidea izan du, eta erreparatu bestela ze urteari den egiten hemen getariako trainerua. Zer esango dugu, ba, dugulako goa, goi mailako trainerioak hemen, getariako eremu honetan ikusteko, eta esango nuke, ba, Euskal Herrian estropada eremu gutxitan bezalaxe, lehenbiziko eta hirugarren luzeetan, olatuak ardi itzaketela, antxe kanpoko palizen inguruan, ia elantxoen bezala. Eta lehenbiziko, bueno, itzagoetan, aipatuko nuke, uste baino aize gehiago daukagula une honetan, 15-16 kilometro orduko ufadekin, olatuak ere gogorreztu dezango, baina, bueno, movimentu pixka bat baduela, errepuma handia izango dela, eta bestetik, Euskotren Ligan aipatuko nuke hori gaur, ia behin betiko kolpe bat eman dezakela, eta Euskolabe Ligan, behetik eta hoitik, bakerra zibila dauzkagula, Mikel. Alaxe da, alaxe da. Hemen puntuak oso oso garrantzitsuak dira Euskotren Ligan, Euskolabe Ligan, baina emakumeena bideratuta dauka horiok oso eta alderantziz gizonena oraindik pilpilean dugu. Ea zer dien Sara Gandara lankideak, bera izan da kaialdetik protagonistekin oso giro politak etariako kaialde horretan eta orain uretan daia danik. Egunon Sara, zurea daitza. Bueno, badirudi arazo txikiren bat badugula, lehen berarekin berriketan jardun gara, eta tresneria martxan da, baina utxune txiki hau, ba, datuekin, hain zuzen, estropada eremu berri honi buruzko datuak, Euskalmet eta Asti erakunde laguntzarekin, demoraldi osoan zehar egin dugun bezalaxe, eta Ibon Gaztainazpiren komentarioekin, Gaztainazpi jauna, nahi duzune. Hauxe ba, gaurko marearen grafikoa, Mikel, ara, zeirak eta emezortzi minutuan, izan da itxasbera, eta honek zer esan nahi duen? Ba, gure txanda jokoan daudela, alegi aligetako txanda jokoan daudela, urak buelta emango duela. Ordu eta hogei gutxian izango da itxasgora eta argi hor zer gerta daiteke. Nola nahi ere, koefizienteak ez dira haundiegiak 43koak. Eta ara, batimetria, hemen txehirtera, Malkorbeko badian, ondo gutxiago laugarren kaleak, 5 metro, 7 metro, lehenbizikoak, kanpoan ere horixe, hor ubiri parean 18 metro lehenbizikoak nahikoa ondo, eta 15 eta ara. Hor altzarri aurrean hori 4 metro baino ez laugarren kaleak eta argi eta garbi errepunpa gunea izaten da hori. Eta hemen, ara gaur, metroko olatuak aurrikusten ditu, hemen gu gauden lekuan, olatu txikiagoak laugarren kalean eta ara. Ia metroko olatuak 0,8 metro, altzarriko gune horretan, errepunpa argi eta garbia eta kanpoko balizetan berriz, lauko aleentzat 0,8 metro. Itxasoko korrontea, kanpo kaldetik, ibiliko da, oso kostari peatua itxatxizatagoen ere honetan, kanpo kaldetik, korrontea eta aizea une honetan ipar mendebaldetik, honek esan nahi du, ba, lehenbiziko eta hirugarren luzeetan aizea alde izango dutela Euskotren eta Euskolabe Ligetako ontzi. Bueno, ba, datu zehatzen ostean, hemen ikuspegia, getariatik zarautz ikusten duzue hor, eta kostaldeko errepidea, hainbat eta hainbat ibiltari ere, gaur izango ditugu hor, eta bide batez, kirol pixka bat egin, eta estropada eremua, ederki ikusteko moduan ere, badira. Eta Sara Gandarak aurrez protagonistekin grabatutako elkarrizketak ere prest ditugu, beraz, lankideok, nahi duzuenean aurrera protagonisten iritzik. Ba, liga borroka oso zaila ez, gehota zailu. Beak ondo ari egiten eta guizka iritzen nahi numeru egita eta garbi dago. Abantaia gehota gehiago dago, gehota zailo dago guizako. Ja, bueno, hortan ega borrokan zeitu barra dago hemen eta bizimodua ezakizun hori zaldatuko den, batetik beste posibilia da kamiatu dena. Eta espenz horrekin biko, beti azkeneko estropa arte, azkeneko posibilia arte, pues, hori helduko dugu.
eta hortan ega zailatzen, ez? Jendia, pues, bueno, atzore estropa honen genuen, hor borrokan nendu binen, eta azkenean, pues, bueno, batek irazio berdu, eta, bueno, horten beha itokatzen zailo, eta beti zetuena, gu minio gubi baldin bade, pues, zorion du, eta aguanta txaparron, eta buelta man arte, eta esperantza handiak engaude, eta gogotxo gondikan. Bueno, ba, berdintasun handia dauela, atxo irugarrenetik behatxe garrera amago segundan ongara danak, kalean alde eta gauza guztiekin, eta bueno, ba, lehenengo txandatik borrokarako gaur. Ez, Lebanian demanan zehar, ba, gora berak egoten dira, baina noski ez genduen espero txandanoetan egotea, baina, bueno, hola surtatu da eta bertatik ingo dugu arraun. Hey, alde hortatik angustu atzoko emaitzakin, oso emaitza positiboa izan duzan, bier genitun puntu horiek, da bueno, alare ez tegu astu bier, bai, iritzei datzo kaliakin de suerti euk egin nula, eta bueno, ez tegu, gure buruare ez tegu engainatu bier, da lanian segi, eta gaur, haber, ba, estropada hon bat ite duen, hortxe dazkauen kabo eta izuntza gure txandan gaur, da bueno, nik uste eta haber horiekin lehiatzeko aukera dakaun, da haber horietako bat atzetik ustia. Bueno, mese gutxi igual ingo digu, baina bueno, ez dakit. Egun bolobila izatea nahiko nuke eta disfrutatea. Ez mutila eguantxi itzien dut behiekin eta uste bai herriak eta bai geteko klubak gaur disfrutatzeko egun badala emaitzatik kanpo ala eta ez. Amairu geteareke jungo gaur eta buruan hori nagan aspalditik da, bueno, ba, emaitza eta gaina tanda honorra izatekin, ba, zer gehi euskatu. Hortxe da, Jon Larrañagak esandakoa. Nola ez dute bat disfrutatuko getariarre gaurko honetan? Amairu getariar, Mikel. Izugarrizko balentria da, eta hau egin behar da, eta benetan gozatzeko eguna dute. Ohorezko txandan egia da, horre, ba, distira gehiago izango duten aurkariak badituztela, baina iristea lehen urtean hor onenekin goren mailan ohorezko txandan aritzea ikaragarria da. Arraunlarientzat eta herritar guztientzat elkan obera ere pozik eta harro izango genuke hau ikusita. Bueno, bagoaz dida batean Sara Gandara lankidea agurtzera, arazotxoa gainditu eta prest dugu. Beraz, egun on, Sara? Bai, egun on, Mikel Ibon eta ikusentzule, ea orain arazorik gabe konexioa egiteko moduan gaude, orain bertan semaforoak probatzen ibili dira, epaileak eta uretan, beti bezala, neskak lanean, neskak beroketa ariketak egiten, izan ere lehiatzen lehenak izango dira. Oso berezia gaurko estropada, getarian nabari da. Etxeko traineruak, ba, bueno, denboraldi oso ona betetzen ari dela, eta horregatik, ba, lehendabiziko horrezko txanda horretan arituko dela Oilarrekin batera. Oraintxe bertan, Jon Larrañaga entzun dugu, ez da, berare oso pozik zegoen etxean, eta etxeko Amairu arraunlarirekin. Eta ikusi dugu baita ere Juan Mari Etxabek zenolako iruzkinak egin digun ba, liga irabazteari arraun lagunak ekta euskan apurren inguruan, aukeren inguruan, ez da? Eta dagoeneko, ba, hemen txegaude, badakizu euretan, beti bezala protagonistekin geroxeago hitz egiteko abaguna izango dugulako, txanda bukatu bezain pronto, Mikel. Ederki, ea, gero konexio guztiak horreko hau bezain garbi ditugun, ez dut zalantzarik horretarako ditugu lankide guztia fin-fin hor saiatzen. Bueno, zelkapena nola dugu, Euskotren Ligan, Oriok 34 puntu, Donostia Arraunlagunakek 29, 7 jardunalditan garaipena Oriok bi aldiz Donostia Arraunlagunakek. Hirugarren posturako burruka oso zabalik, Donostiarrak 14, Tolosaldeak 13. Playoffera joango da, azkenengoa, beraz, hor sua dugu, zalantzarik gabe. EITB sariaren bila, patroinik horrena jasoko duen sariaren bila, Nadet Agirrek hartu du errenta 27 puntu. Hori jotararen zat, Andrea Astudillok eta Nerea Perezek, Donostiako bi arraun elkartetako patroiek, 20 biak titularrak. Andrea bakarri dagor, baina Nerea Perezek badu, baitaren Natalia Tubio Galiziarra horre txopan aritzeko. Eta jarraian, Maialen Amondaren gaztea, Tolosako patroi gaztea, lehen urteko juvenila eta begira. Hemen aizeari buruzko irudia, hau ikusita dena garbi dugu, gogoratu hori olen kaletik, Donostia Arraunlagunak bigarrenetik, Donostiarra hirugarrenetik eta Tolosaldea laugarrenetik, eta aizeak baduela bai indar pixka bat, tarteka ufada batzuk hor mendebaldetik eta uste baino indar geixiagorekin, Ibon. Pentsa, hemen nola baitere San Anton mendiaren babesean gaude, eta horko hor ikusten ditugun banderak ala ere zenbat mugitzen diren. Horrek esan nahi du, bueno, hasieran aipatu dugu, ba, lehenbiziko luzionetan, eta gizonezkoek lehenbizikoan eta hirugarrengoan,
haizea alde izango dutela, eta bestetik, Mikel, hemen, begira, Malkorbeko badia honetan, nola zabaltzen den olatua, metroko iragarpena zeuden, eta hemen, karri aldiarekin, eta aldiarekin, benetan, bueno, zuluak ikusten ditugu, eta errepumpaguneak ere bai, erreboteguneak ere bai, nabarmen. Bueno, beste datu bat ere bai, Euskotren Ligarekin hasi aurretik, Txingudi estropada, Txingudi bandera jokatu da gaur, eta Hondarribia nagusitu da, 11 minutu eta 14 segundo, Ete Ligako leian, Ibaika bigarren, Ondarroa hirugarren, eta zailkapen nagusian, Hondarribiak 91 asteburuko bi banderak irabazita, Ibaikak 88, Deustu hirugarren urrutiago 72 punturekin. Eta, bueno, ba, behar bada eskifaiak errepasatzen azteko garai ere badugu. Lehen kaletik Orio izango dugu, Orio gerrenta ederra du, Patxi Frantzesek gaur rotazio batzuk estropadak banatzeko. Sei aldaketa egin ditu, Mikel. Orio tarren artean gero komentatuko ditugu, hemen arraun lagunak, eta arraun lagunak zeran nire. Eskifaian, mugimenduak, lau aldaketa Alejandra Rios eta Udanekoenaga, estriborrean sartu direnak, Maialen Muguruza, Frankari Lanetan, eta Beatriz Pineiro, bosgarren tostan sartu dena. Lucia Kanal bestaldera, Lorena Gartzia beste tosta batean, Belarti eta ere bai, Lore Etxabe ere bai, beraz, Juan Mari Etxabe, entzun dugu, zerbaiten bitu. Bai, batipate nik uste dut banderaren bat eta Zarauzko ikurriñari begira saiatuko da, baina berak badaki hori jotarrek duten errenta oso, oso garrantzitsua dela. Goazen Urtiz Berearen taldearekin, azken boladan mugimendu desiente egiten ibili da eta gaur alderantziz gutxixeago, Ibon. Bai, bueno, Oian Elabaien sartu du, hortxe espalda estriborrean, baina tostaz mugitu ditu, Angela Castro posgarreran nera jetxita, Maialen Alkorta estribor espaldatik hirugarren tosta baborrera, Aino Larrañaga babor espaldara, hortxe ikusten dugu Larrañaga, eta Laura Alonso ere, horra, posgarren tosta baborrean. Beraz, aldaketekin ez duetenik Rufo Urtiz. Bai, arduratuta izango da Rufo, kontuan hartuz atzo ere Tolosaldeak beste puntu bat jantziola, eta alderatziz posik Ramon Erostarbe. Bueno, hor Barriuso agertu zaigu patroi bezala, baina amonda nahin irudienez izango dugu gaurko honetan patroia. Eta konfiantza eman dio baitare entrenatzaileak lehen urteko juvenil honi, ezta? Hori batetik eta bestetik ari gara ikusten, bazkeneko estropada betan Erostarbe. Bueno, bere eskifaia, bere tripulazioa gutxitzen ari dela, gaur sartu diren bi arraunlariak, baborrean, bosgarren tostan, Usune Urkia, eta tosta berean, baina estriborretik, Malen Oiartzabal Lehorrean, Irati Gurrutxarri, eta Maji Urdanpileta geratu. Orioren aldaketak, ez ditugu aipatu, Mikel? Bai, hori da. Zei aldaketa, baborrean, Edituranga, bigarrenean, hirugarrenean, Usue Urra, eta babor espaldatik, Noa Diaño, estriborrean, Alane Berezi hartua, laugarrenean, eta Andrea Ubina, bosgarrenean, eta Brankari Lanetan, gaur atxeden, Biki Pineirorentzat, Mireia Urangarentzat, aukera beraz, Uranga Aizpak, biak aurre Orioko tripulazioan bat aurrekalari, bestia baborran kaurrean. Bai, eta Ubina eta Biaño Galiziara sartu dira, eta alderantziz Pineirori, Biki Pineirori atxeden, eman dio gaur Patxi Frantzesek. Nik uste dute frantzesentzat, demoraldia zoragarri doala, ongi kudeatzen ari da, taldeak estropada behar ditu, heldu berriak integratu egin behar dira, eta haizea nolabait esan daiteke alde dutela orain, alde dute, ikaragarrizko demoraldia betetzen ari direlako igor. Eta azkeneko estropada gainera irabazi eta nagusitasunez ari dira irabazten, iruditzen zait, bueno, arraun lagunak Ekorre Euskadiko txapelketa eta bikaina egin zuela, hor bi hiru estropada oso onak ateatu zituela, horra, duganien egontzia, eta atzo, eta aurreko aste buruan, beste sentsazio batzu, transmititu ditu. Eta hori Etxabek berak esan ditu, Bueno, beste datu bat ere emango dizuegu, Euskotren Ligako estropadarik hemen ez da jokatu, baina bai beste ligetakoak eta txapelketak ere bai. Eta gure datuen arabera, 2017an San Juanek Gipuzkoako txapelketa irabazi eta 10:44 eta 35 lortu zuen, eta hori da referentzi bezala hartu behar dena. Baina, noski, estropada eremua exigentea da, eta ez ezaguna den neurrian parte hartzaile askorentzat, horrek ematen dio zaitasun puntu osagarri bat, ez? Eta hor ere jakin behar izaten da moldatzen eta kudeatzen, edo behar bada
ba, lehen metrotan asmatzen espaduzu, ba, zerbait ba, erritmo aldatu edo entrenatzaileen zator izaten da keska puntua. Hori batetik eta bestetik une honetan aizea ez dagoela, rekord giroak egiteko eta bat. Eta bestetik, Mikel, eremuaren inguruan aipatu Eusko Label eta Eusko Tren ligan gaur estrenatuko duten eremua dela, baina tradizio handiko eremua dela. Hemen garaibatean treneruko Gipuzkoako txapelketak denak hemen jokatzen ziren, batelak eta trenerilak ere bai, eta Euskadiko txapelketak ere bai, hemen asko eta kategorikoak jokatu izan dira. Erreferentzizko leku bat izan bai, da, orain Bizkaian adibidez Leketio den bezala. Eta beste kontua, Mikel, Bilbo aldean eta Bizkai aldean koparean treneruak probatzera zierbenera joaten diren bezala, hemen eremu honetan Ubiri parean alegia Getaria eta Zarautz artean hor badago zulo handi bat, senadi antzeko bat, bai. Ubiriko zuloa esaten zaiona, hor koparean bigarren tuneletik hirugarrenera. Hori da. Zarautzik hasi. Hori da, hori da. Hor, bueno, koparean trenioak probatzeko eta aritzeko oso lekua proposa izan. Bueno, deitu dituzte ba. Bai naitik arraunlariak eta kokatzen ari dira. Orantxe hartu du lehen kalean estatxan Adet Agirrek, bigarrenean arraunlagunak ere prest, hirugarrenean Donostiarra, Tolosaldea bakarri falta da, baina antxe dira kokatzen, eta berehala izango dira lanari ekiteko pronto. Ara, Nadetek ikusi du estatxa lagur xamarra zegoela, eta zia arraunlariek, eta horre ari da sentimetro guztia, baitira garrantzitsuak. Ah, ba, denak, denak. Aizea alde, Eta itxaso handirik ez, ez da gutxia horik ere, baina urak mugitua. Begira, treneruen brankak, enola da biltza. Zehazka bezala mugituz, Horantxe, erne, azida eta... Azkarrasko, palea. Azida, jaun Andreok. Begira enfilazioa, Orio eta Arraunena, zero kalera nabarmen. Nabarmen, nabarmen. Zero kalea bilatzera. Gero olatuak hartzeko, Mikel. Zaz gora. Eta hogeita gertzi minututan. Ea ba. Bueno, hasierako datuak. Arraunek Frank aurretik. Baina, lehen minutu erdian gara. Tolosaldeari atzo ere kosta egin zitzaion hasiera horretan, baina gero bai. Gorputza ondo berotuta ateratzen dira dena, baina hala ere, ba, erritmoarekin eta hasiera hortan asmatu egin behar da, batzuk ohituago daude, hasierako txampako gor bat jotzera, ba, bueno, horregaitik beti kalbaetik pasa behar dira, lehen minutu terdiko datu hauek, ez? Hemen Getarian, Mikel, bueno, famari txarrena duen kalea, laugarrena izaten da, inzuzen ere, errepunparegatik, erreboteareng gatik, Ego aizearekin eta ez, jendeak hori zaietu izaten du, batez ere, horre altzarri izaten zaion mutur horretan, hor ondo gutxiago dago, lau metro, eta olatuak arrotu, eta kanporantz, desenteko zikina sortzen da. Hor altzarrik hortan, barrukaldean lau, kanpo kaldetik diferentzia, amairu metro. Bentsa, bentsa. Hiru aldiz gehiago. Alderantziz, kanpo kaldean, hor iteiko puntaren bueltan, hor amabost izango dira, barrukaldetik ari den gaur laugarren kalea den hortatik, eta txasaldera emezortzi. Hori horrekatuagoa da. Horrekatuagoa hori da. Hauzi da berriro, Arraun eta hori aurretik, Donostiarra eta Tolosaldea ontzi bateko atzerapenarekin. Egia, Laester, bigarren minutua pasata. Gero Zarauzko hondartzara iristen diren olatu asko eta asko gune honetatik pasatzen dira. Eta lagundu egingo dituzte, trenen. Hortik begira, hori da, hori da. Begira Tolosaren jokaldia, propio oraintxe, hirugarren kalera, zikina errepunpa libratzeko eta gero olatuak hartzeko. Arraun ere bai, eta nabarmen hori. Aita Donostiarre, begira, Baborrari kale bat irabazita ontzi denak. Danak. Tartea gora doa. Orio eta Arraun estropadaren buruan, traineru bateko atzerapenarekin Donostiarra, Tolosaldea bostera. Atrás! Hemen lidera! Atrás! Gonzai! Luze! Ez da popare garbikoa, hanka olatua izaten zaiona, hor baborranketi bezala sartzen da. Segundutxo bat, Donostia Arraun lagunak ekori hori, eta beste bat atzetik Donostiarrak Tolosaldeari. Hemen ditugu Donostiarrak. Da! Da! Kabeza! Marka binara!
Donostia Rutsitik, begira. Hor, Tolosaldearen prankalde hori. Segundu pare bat, Donostiaren alde. Ya, nahuan. Bueno, postu un metro orainik. Atrez de Orio, equipo. Hoy es nuestro, Tampoco eh. Tampoco balizara erizu. Vámonos. Hor traves, traves olatua. Acabale, equipo. Acabale. Sin miedo. Zuzuna raunean, Tolosarra, Tolosaldea... Hogeita amabos paladan. Maialen amundarainen agindutara, eta diferentzia... Segundu batean da, eh? Momentu batean ematen du Donostiarak tartea zabalduko duela eta hanka ingo duela, baina ez. Ea orain, eh? Olatuak hartzen direnean, eta bestetik, Mikel. Ziabo gaura oso zaila. Zergatik, traineruak trabezten dituzen unean, olatuak frankago, eta ez dio bat ere lagunduko olatuak, eta izak traineruari. Ai! Minutua ziaboga! Guazen bikin! Donostiako bitan Donostiarra eta amaborretik ikusten duzue Donostiarra ulaguna. Aura! Salta! Egon dutxo bat horiok orain. Salta! Arraun lagunaki, horrekatu dago leia, atzo maniobra erabaki horra izan zen, hori ongi moldatu zen eta gero poparian aurretik etorri ziren ederki, hori jotarrak. Bera, Raun? Que, la vuelta con nosotras, o que? Ai, ba! Venga, venga! Hogeita mazai paladan. Otso, nagolea! Oazen! Bukera, markatu, hotxarekin bakarren bat. Ekipo, como si fuera el último Donostiarrak eusten dio hirugarren postuari. Egia, nola eskutatzen den trainerua ia, eh? Nada eta Agirre. Garbi, eh? Miraron! Miraron! Han balizia. Ea ba, maniobraren garaia. Aizia nola tiratzen duen, eh? Hortxe ditugu. Orio. Orio, aurretik sartzen. Denak atera egin ditu. Irteran ere hobeto. Bai, hor arazoren bat izan du, erraunek arrokalariak. Tolosaldearena zabale. Bai, bai, bai. Oso zabale. Laurak tira ditu, eta orain lanak enfilatzen guztiek. Bueno, ba, Oriok arraulagunaki, segundu bat, poste eta amar Orioren za, poste eta amaik arraulagunaki, Donostiarrak poste eta amatzei, Tolosaldeari ere, poste eta amatzei eman diote hor, gurutzatutakoan, baina orain, bi segunduko atzerapena du Tolosaldeak. Amaiera hortan Donostiarra hobeto ibili da. Bueno, ba, binaka berriz ere ditugu, demoraldi honetan gertatzen ari den bezala. Ea ba. Ario oso zabalatera da, zero kalera. Egun zeru propio. Areguru, termina el pecho. Aitzea, orain, amairu amalau kilometro. Estruak, orain, mende baldetu. Se va, eh? Hor, luze! Pum! Izan, horre izate hartzen! Horre izate hartzen! Largo! Luze, arraunean zero zalde, eh? Ekipo, es el momento. Agoita maus paladan. Puta! Ramon Erostar benen gazte hauek gauza bat behintzat probatu dute. Arraunketa ez dutela hor galtzen, naiz eta atzetik joan burua hotz, segi, segi, eta azken hiru estropadetan izan dute zarien, eta Donostiarraren aurretik izan dira helmugako balitzen. Begira, olatu orain trabez-trabez, trabezkako olatua. Baina estriborreko gortu behar dute batez ere. Argi, hori otreneru bat sartu dio arrauni. Une gozoan da orain. Bai. Ta hiru traineru Donostiarrak. Hemen horiak. Zortzigarren garaipenaren bila liga honeta. Hogeita malau palada. Ara, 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 Tolosaldea eta Donostiarra, eh? Elkarren gandik oso gertu. Ja, non da biltzan. Denak baborrera torrita. Bai. Horain Tolosaldeak hortik mugitu behar dauka, eh? Nik uste dut maniobra orain propio egin dutela. Zabaldu, gero hemen olatua nola baitere, aprobetsatzeko. Patroia gerne-erne ibili garrean dira. Bai, epaila ere, ara abizua, orain txea abizua. Zuria. Bueno. Dola nahi ere orain Tolosaldeak zuzendu beharko du, baina itxasoaren alde. Gerne, bi metro, metro bat bakarri. Bueno, metro bat baino zertxo baikeiago igual dagor, baina oso urbil pala. Eta Orio zulua zabaltzen, eh? Orio, kerrenta, bikoiztu egin horai. Fuerde! Aura, aura, aura! Vamos! Donostiarra eta Tolosaldearen artean puntu garrantzitsua dago.
Eta aurretik hori jok beste kolpe bat eman nahi du mai gainean. Gaurko 10. estropada da eta 10etik 8 irabazita eta 6 puntuko errentarekin bukatuko du, Zazpi segundo. Indartxu. 6 eta berdinketa sortuko balitz puntu osagarria ere hori jotarentzat izango ditateke berdinketa usteko. Hor haien arteko lehiak gaurko horrela bukatuta pentsa ezazue 8 eta 2 legoke horien alde. Bira, bira, ze balantza treneruak nola sartzen den kostau kostautik estriborreko kareletik nola sartzen den olatua. Asmatzen ari dira hori jotarrak, 8 joan da diferentzia. 8-4 palada. Atrez jarraun! Aldo Donostiako bi traineroen artean, bueno, hor segundo dira, eta Donostiarrak tomutzaldeari ikusten duzue, lehioan, batua, beste bi segundo. Eta horrein, nabe eta girre gine izan ezkero, baborera jotzeko aukera. Piskanaka, piskanaka. Ziko dio etortzen traineruari edo joaten. Errentai zugarriarekin hori jotarra. Atzore parrurantz, eusten, bai, bon, esan. Ez, atzore parrurantz batez ere, zer egin zuela, baina gaur rotoko kaletik. Atrat! Ataki baburrez ibon! Rotoko kaletik, eta entenatzailearen zate oso posgarria den datu bat. Titulartzat dituen hainbat arraunlari kanpoan utzita atxeden eman da, eta rotazioak egin. Hori badale, utzia badabil. Eta gero, barruko giroari zematera egiten dion onerako, arraunlari guztiak partaide sentitzea eta estropada horrela bukatzen bada eta itxura hori du, aste honetan, Nabe eta Agirrez gain, 19 arraunlari sentituko dira garaileago. Garaile, hori da, bakoitzak berea eman da. Garaile datorren hori jo. Bere kaleari eutxe egiten dira. Bai. Zuala ez hori nahi, eta argi Donostiarra eta Tolosaldearen artean, Argi... Atzera boibili eta Tolosaldea. Segundu txoba dago. Ikera garri balio duen segundua. Donostiarrak aurretik dira oraindik, baina leia hori ez dago amaituta. Zagin ekipo! Zagin! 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 Azken eunda berretan zazen gozatzen jadanik badakite Getariako ikurriñare haien tzat izango. Hogeita mazazpi paladan, luze asko. Amar segundo. Zagi! Arraun lagunak eta Donostiaren artean, da Tolosa ere hortxe da, tartea ez da inaudia, Hemen dator hori jo. Bere kaletik. Bai, bere kaletik estribor aldetik. Estribor aldera etorrita, bai. Kontuak oso estu batzetik, Orio, orio! Bai, hori jo! Bigarren posturako, arraun, baina larri. Arraun lagunak bigarren. Donostiarra. Bai, arraun lagunak. Donostiarra bigarren. Bai, Donostiarra, bai, Tolosaldea. Bederatzi segundora, arraun lagunak bigarren. 11 gehiago erabili ditu Donostiarrak eta Tolosaldea 12. Bueno, ez du. Orioren garaipena izan da hemen nabarmena, beste guztia segundu, hiru segundutan sartu dira traineruak. Hiru segundutan, hortik atera kontua. Vuelta oso ona, Vuelta oso ona dio, Nabete. Kategorikoa. Bai, ona ez kategorikoa, Eta baldintza, bueno, oso exigenteak teknikoki eta estriborrek eta baborrek oso batera jo behar dute, Zela trainerua zehazka bezala zen dut. Errekorrik ez, Mikel, hori aurre guztien genuen, girua ez zegoela alakotarako. 11-0-4. Aizia hundia. Pentsa, 5 minutu eta 10 segundu hori hori joateko, etortzeko 5 minutu eta 54, ia 45 segundu gehia. Markatik 20 segundu laguna, baina baldintzak ere ez daude hain errazak. Orio, beste erakustaldi bat gaurko honetan, liga zoragarria egiten ari dira Patxi Frantzes eta bere emakumeak. 14. Euskotren Liga oso bideratuta dute eta 3. izango da Oriotarren palmaresean. 2019, 2020, joan zen urtean Donostia arraun lagunak izan zen garaile, eta aurten 2022an, hortxe duzue Orioren errenta. Gaur, 11-0-4, Orientza, Donostia arraun lagunakek,
ia 10 segundu gehiago, 9.76 eunen, irugarren Donostiarra 11 segundora, laugarren Tolosaldea hauen artean, segundu eskaz bat, baina oso baliotsua dena Donostiarraren zat. Izan ere puntu bakarrera urbildu ziren atzo Tolosaldeakoak, orain berriz ere, bi puntu zailkapen nagusian. Orioko 21 ditu, Arraun Lagunakeko 32, Donostiarrak 16 eta Tolosaldeak 4. Bi puntu, 4 estropada falta direnean. Bekaldeko leia hori, ba bueno, pixkate arnaz hartuta esango dugu Donostiarrentzat gaurko egunean, Ibon. Zenbat balio duen, zenbat balio izan duen, azkenean, bueno, segundora ere aliatu ezten, diferentzia horrek, Donostiarraren alde eta beste datua, Mikel, Arraun Donostiarra eta Tolosaldea, ba, hiru segundu azpitik sartu direla. Hortxe, ez du. Psikologikoki ere, pentsatzen dut, Arraun Lagunak ikusi duenean hori horekin ezintzuela, ba, behar bada hor etxipen puntu bat ere, seguruenik izan ziteken hor kirolarien artean. Bueno, ba, protagonistekin izango da berehala Sara Gandara, baina aprobetxatuko dugu. Mikel. Bai, tarte hau aprobetxatuko dugu, ikuspegi zoragarri hemen, Getaria, festetan, Salvatore jaietan, eta guazen orain garaien azken minutuarekin, Oriotarrekin. Diez campeonas, acaba! Domine! Xavi! Acabar! Acabar, equipo, acabar! La borda! Cachapa! Ai! Ai! Segui atzean, raigo! Segui! Segui! Gainer! Saca manos! Saca manos! Atrás! Atrás! Ez altxa, traigo! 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 Makinaz! Sopre! Anera! Segui atzean! Segui atzean! Segui! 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 Fuera! Zambiaga, estropada, oso, garbia, garaipena, eta Nadeta Agirrerekin dugu, Sara Gandara, aurrera. Bai, zorionak, Nade. Eskerrik asko. Bueno, asteburu zoragarria, eta beste bat, ezta? Eta aldea onditzen zailkapen agusian, eta gustora raunean, ez bakarrik alde titularra, aurrera gemane, rotazioak egin. Bai, nik uste, bai, igual azira baten, temporada hasiera, bueno, liga hasieran bai igual bat, seguru antzetikan jokatzen nuen, baina, bueno, nik uste guain bagaudela bat deno grotazio jokiteko, segun zein atera, bueno, asko ez da antzematen, eta oso guztu da, diazan. Atzo bezala, aldea oparian bueltakoan, eh? Bai, bai, ez dakit, gaurre bai ikustein zegu piskabilatzia kanpoko largo hortan, nik uste zaliatik kanpiskat ez dakit horre aizegu gozatzen, baina gero, bueno, buelta eman da, bueno, guztat horri behar unen oso, eta horri heldu juk da, ze hona. Nola daude balditzak? Baina bestiko kale horretatik edo oroan? Bueno, egia esan bestetatik anezkia ibili, baina, bueno, futeako pixka bai heldu jokla zero kalia, gero, kanpoakan ziabogako ba, olatu amarkatezulako, eta gero, buelta ama pixka berdin, baitare pixka zabaldu, eta gero, ba, honi aldeako olatu horiekak produtzatiko. Irrifarre ederrarekin Nadete Agirre, patroien zailkapenean gaur bigarena izan da, Andre Astudillo erri eman dizkiote lau puntu, Arraun Lagunakeko patroiari, Nadete Agirreri hiru, Tolosaldeari bi eta Donostiarrak bat, eta, bueno, berehala sari banaketaren garaia izango da eta gaur ere aparteko arrantza eginda Nadet Agirre elastiko guztiak eramango ditu soinean eta egia esan demoraldia borobila doa Oriotarrarentzat, patroiarentzat eta baita ere eskifaiarentzat, heldu berria den entrenatzailearentzat oso itxura eder hartzen ari da. Bueno, hemen aster ditzagun ibilbideak hartutako norabideak, Ibon. Garbi guztuna maniobra, Oriorena eta Arrauna. Kanporantz duazela, baborrari heldukero olatuak hartzeko erditik aurrera. Hori propio egindako mugimendu. Irtera eman eta baborrera jo, gero olatuak hartzeko. Begira, Donostiarrak beste inbeste egin du. Eta oso mugara joan da. Tolosaldeak agian gehitxo, zergatikan errepunpa laugarren kaleko, horre altzarri pareko,
errepunpa hori beldur horrekin ba espadan aldendu eta barrurantz ere argi ikusten dut begira Orioren maniobra argia kanpora zabaldu zabalatera ziagogatik gero olatuak pixkanaka aprobetxatzeko arraun lagunakek ere bai ezain modu nabarmenean bueno Donostiarrak pixkanaka barrura etorri da gero zuzentxeago eta ia azkeneko 3 minutuan ibilbide oso antzekoa eginda antzekoa Donostiarra elkarren arteko leia horretan murgilduta alegia eskatzen du eta Tolosalde joanekoan eta bueltakoan eskatzen du hasieran zabaldu gero azkeneko 2 minutuetan olatuen bultzadizoa bultzada aprobetxatzeko kanporantz eta barrurantz Bueno, ba, sari banaketa laister izango dugu eta Orioko arraunlariak bueno, oraindik an baritzen inguruan dira ontzira iristeko, ba, ongo zaizkigu. Bai. 3-4 minutu. Beraz ara nahi baduzu, badugu aukera beste protagonistaren bat hurbil baldin baduzu edo aukeraren bat ikusten baduzu, ba aprobetxatzeko moduan gara. Eta bien bitartean gizonezkoak, begira Santurtzi eta estropada ere mura zartu, eta oso egoera berezian dira, bai Ares eta Santurtzi, eta nik uste dut hauek barrutik ikusi nahi dutela, sentitu nahi dutela estropada ere mua, gehien entzat ez da leku oso ezaguna, eta badespadan zeure kalera hurbildu eta metro batzuk egin bertatik, eta Betiko Martin Galak. Beroketa normalean egiten du ontzi bakoitzak ero egokituko zaion kalearen bazarraldetik bezala. Mikel, eta denbora badugu eta patroirik onenaren sariaren inguruan, egin nahi du, ba, komentari bat, aurten hartu dira, zenbait erabaki, hori hobetzeko, irizpideak eta hobetzeko, eta iruditzen zait, ez dutela asmatu. Gauzak ondo egiten dituztenean gure uste esaten dugu, niri iruditzen zait, oraindik zenbait irizpide, olatuak nola hartzen diren, ibilbideak eta bar, ez direla kontutan hartzen, eta gaur esate baterako, arraun lagunakek, pentsa, bigarren luze, kaskarrena egin du, apalena. Bai. Eta Andre Astudillo lau puntu eskuratu ditu. Astudillo ez du gurein deskubrituko. Baina iruditzen zait, arrauni esate baterako, gaur, bigarren luzea, mantxoago egitea, sailkapen horretan, irizpide hori aplikatu dutenean, nola baitere, horrek balioa ematen dio. Bai, eta iruditzen zait, hor badirela, kontuan hartu beharreko, findu beharreko beste zenbait. Proportzioan, Ziabogan eginiko lanari balio askoz ez ere handiagoa eman dio. Kalte edo, galdutako segundu horiek eta laugarren izateak, azkena izateak. Eta, seguruenik horrek eraman du, lau puntu lortzera. Egia esan, horrez da erabakiko aurtengo garailea, Nabeta Agirreren abantaila handia delako. Baina, nabardura asko daude eta findu nire kritika egin beharko litzake. Findu beharrekoa. Eta nola baitere kontuan hartu beharko litzake, esate baterako, olatua nola hartzen diren, kalea nola defendatzen den. Esate baterako, pentsa, Joseba Munarrizek, zer egin zuen lekitun. Gertatzen dena da, hor subjetibotasunak ez, hartzen du pisu gehiago, eta datu zehatzen aldeko hori ere galdu egiten da. Neurri batean ulergarria da. Besteak beste azkartasuna ere baloratzen delako sari banaketei begira eta bar, ez? Ez dezala inok pentsa gu kritika merkea egiteko gaudela. Ez, ikusten ditugu arazoak eta goraberak, baina prozeso honek jarraitu egin behar du. Hori irizpide iruditzen zait zuzenenekin patroi honenaren sarian ezin dela dena automatizatu. Hortxe, saria EITB elastikoa, Ainhoa Alustiza anderaren eskutik, EITB mediako zuzendariaren eskutik, hortxe Nabet Agirrerentza. Eta bere taldekide guztien txalo sortarekin gainera, eta sariak bata bestearen atzetik orain Nabet Agirrerentza liderrak ditugu. Eta posaren poses hortxe dugu Oriotarren patroia gozatzen ari dira ez da gutxiagorako izango dizu, azkeneko minutua ikusitakoan inbidia eman dit, garaile sentitu eta hor barruan joatea urte osoko lanak ez, eta azti osoko tentsioak eta ez, baina gozatu ikeragarria hartzen ari dira Jaurlaritzaren izenean Tapia Andereak jarri dio txapela. Txapeldun sentitzen da, baina txapelarekin oraindik gehiago, ez? Kirolari bat eta
Hortxe dugu. Nire kontutan, bi maillot, txekea, txapela, txampaina eta bandera. Ezin gehiago eraman. Boro binagoa izan daiteke Zarautzen orduan saria jasoko dutelako Euskotrenen saria. 6.4 estropadaren faltan, Mikel, eh? Zeruak eta lurrak bat egiten ez badute. Hori haien zat izango da, errespetu osoz, ba, kontuan hartu behar dira, kirolari guztien aukera matematiko horiek, baina gaur egun koska badago. Hori bai, aipatu behar da, nola Euskadiko txapelketan, arraun lagunakek aurre hartu zion, hori hori. Eta hortxe da, Etariako ikurrilarekin, Nadete Agirre, Aritz Alberdi Alkate jaunak eman dio ikurrila eta Oriotarren arraun elkartean hor gordeta badira asko, baina hau berezia da hemen lehen estropada Getariako ikurrila hau eta gainera Juan Sebastian Elkanok eginiko mundu biraren 500. urteurrenaren saria ere hemen da eta egun berezia da eta garaipen berezia da gaurko hau Oriotarren. Ea arraunak altxatzen ikusten ditugun eta horren ostean buru belarri sartuko gara Eusko Label ligako estropadaren jarraipenean. 8. garaipena. Gol arraunak. Zorionak Orio. Haundia egiten ari direna, demoraldi aparta daramate eta Euskotren ligako 3. garaipena bideratuta dute. Bairudi honekin jaun andreok, emakumeen leia amaitutzat emango dugu. Tarte bat iragarkientzat eta hor da patroien zelkapenean Adet Agirre 30 ITB saria ere liga bezalaxe oso bideratuta dute Oriotarrek. Eta egun borobila izan dute gaur hemen emakumeen estropadan. Iragarkiak eta jarraian Getariako 13. ikurrila gizonezkoen leia Euskolabe ligaren 12. jardunaldia.